urte asko emakitu dut futbolian, baina, momentu bakoitza badu bere puntua, ez? Momentuan bigarren mailan nintzenean, lehenengo mailari igotzeko momentu hori oso ona zen, gero Europa jokatzen ere bai, gero Realara bueltatzen ere bai, partidu bakoitza, asteburu bakoitza guretzako ni behintzat kriston garrantzia ematen diot, ez? Ez dut ikusten, hor barrenian zaudenien ez dut ikusten zer egin duzun, ez? Egoen mendikana urte batzutara, baina oantxe bertan egia esan momentu pilo bat ditut nire buruan eta espero dut handikan asko egitea. Eta zein taldetan jokatzea guztortuko zaitzuke? Ni Realera zen bertan gaditxuko nintxan, Reala beti txikitxazti nahi zuen talde bata eta momentu manatxiz asko jogatu guztua zentu dira zen talde bat. Estrada, zein nahi zu entrenatzaile? Montaniera Lasarte? Hombre, nik uste galdera zaila jarri jazu, nik uste azkenean entrenadore bakoitza bere gauza honak eta bere gauza txarra dazka. Nik egitea esan bai Lasartekin eta bai honekin partidu batzuk jokatzen nahi naiz da enagok ejatzeko moa, baina zati zuten bezala azkenean taldian barruan batzuk guzago, beste batzuk pixkatu gerrago, baina azkenen garrantzitsuna da taldia ondo jutia eta nik uste azkenengo hilabete hauetan hobeto gaude eta baina honekin segitze duen partidu irabazten. Uste duzute lehenengo mailan jarraituko duzutela? Bai, bestela lepoa guztiko digute. Ni pentsatzen dute, aurten ondo babizela, bai aukiro gure gora berak, baina normalin, gu ez talde bat Barcelona, ero Sevilla, ero Valencia, ero Real Madrid, irabazten otxutera zen taldik eta ekonomikamente oso indartut izenak, baina bai talde txiki bat eta humile, eta gu geure futbol zela esan eta geure afizioaz batea, partidu gaurrera tanto mental da txiki orduan nik aurten pentsatzen dut errez gelitxu bat zen aldugu baian. Esan ez da, bera hunditan ze izango nintzen ze pentsatzen hori? Eneukanola bate garbi. Ena izola txikitan esaten nuna, hunditan bombero izan gara eta hunditan eneukanola bate garbi. Kirolaria lehezen oski. Txikitan pertigan aurretik aniteatzen du kirolen bat? Bai, izatezaina, kirola beti gustatu izan zait, danetikan probatuet, baina ikastolan entrenamentu aldetikan, atletismoan hasi nintzanean, elkarrekin saskibaloian hasi nintzen. Ze kuadrilan erdiak atletismo hartu zuen, beste erdia saskibaloia, bia ustean zehezkian, zein hartu ez jakin eta biak inditun denbora askoan. Zer sentitu zenuen olimpiadetara, joango zinela jakin zenuenean? Lehenengo olimpiadata jutea, amets bat izan zen, ez? Behin ja serio hartu nuen atletismoa eta aukera izango nula olimpiada batea juteko, gauza polita izan zen. Ara juteko marka bat lortu bertzan eta kompetizio baten lortutako marka izan zen, orduan kompetizioa berezia izan zen. Nolatan hasi zinen aktoresa lanetan? Kirolari izateagatik izan zen. Behingoen kaletik deitu zidaten, ia zenik ez daukategi esan ikasketarik aktore munduan. Eta, kirolari bezala, Naroa Agirre Pertigai auzilaria bezala, azaltzeko deitu zidaten kapitulo batean. Lotxa pixkatu ematen zian, baina esan animatuko naiz. Ara jun, grabatu eta osegi esan oso ondo pasatu nuen. Eta gero handikan aurre, deitu zidaten ia gustatuko litzaken, papere txiki bat eukitzea. Eta, urtikan gaur arteia ezagila 7 urte, oza izan pasadian. Gogor entrenatzen aldo zuen? Gaur egun entrenatzen dugu, mutila bezala, gero asteburuetan partida eukitzen dugu, baina hori eta bi edo 3 ordu entrenatzen dugu egunero, eta gogor egiten gara. Astean 4 entrenatzen dugu, baina preparadore fizikoa dakau, ite dugu pesak, fizikoa eta gero taldeko teknika eta taktika. Eta gero azte burutan, partidua. Kirolari hona izateko ze gauza berezi egin behar da? Kirolari
kirolaria nahi izateko, gogoa euki, disiplina handia, eta gogoa euki eta entrenatu.